Klima aldaketaren aurkako borrokan, prozesu garrantzitsuena edo eragin handiena izango lukena, izango litzateke energia trantsizio bat egitea energia berriztagarrietara. CO2 isuriak murrizteko eta baita beste hainbat gasen isuriak ere. Eta prozesu horretan nabarmentzekoak dira, energia gutxiago kontsumitzea, hori lehenengoa, eta gero elektrifikazioa eta energia berriztagarri gehiago erabiltzea. Beraz, gaurko saioan, energia berriztagarriez arituko gara eta hauek klima aldaketan nola eragin dezakete. Energia berriztagarriak dira, eguzkia, airea, ura edo animali edo landaretatik eratorritako biomasa erabiltzen duten energia iturriak. Eta hauen ezaugarri garrantzitsuena da, hori berriztagarriak diren iturriak erabiltzen dituztela, ez adibidez petroleoa bezalako iturriak, hauek ez baitira berriztagarriak, eta bestalde CO2 isuri gutxiago edo, teorian isuririk ez dutela egiten. Beraz, trantsizio energetikoa izango litzeke, iturri berriztaezinetatik berriztagarrietara aldatzea energia iturrien jatorria. Hau da, petroleo edo ikatza erabili beharrean, esan bezala, ura, haizea, eguzkia, bezalako iturri berriztagarriak erabiltzea. Eta trantsizioa produkzioan ez bakarrik, gero kontsumoan, eta hor beste prozesu batzuk ere barne hartzen ditu trantsizio energetiko horrek. Energia berriztagarriak esan bezala hainbat iturritatik lortu daitezke, eta garrantzitsuenak dira fotovoltaikoa, eolikoa, gero mareen energiarekin ere sortu daiteke, hori iturri bat izan liteke baita ere, geotermikoa, lurreko beroa erabiltzea horrekin energia lortzeko, hidraulikoa, esan bezala, hainbat eragile fisiko edo lurrean ditugun eragile fisikoetatik haien energia aprobetxatzea guretzako energia erabilgarria sortzeko. Mundu mailan energia berriztagarrien proportzioa handituz doa, urteak pasala, 2010etik kalkulatzen da 30% igo dela energia berriztagarrien proportzioa energia totala kontuan izan da, eta, espero da 2028rako 42% igoko dela. Ez da gehiegi, kontuan izan da berriztagarria ez baldin bada oraindik petroleoarekiko menpekotasuna handia izango dugula, baina espero da urteak pasa ahala, proportzio hori handituz joango dela. Energia berriztagarri hauen ekoizpenean Txina da liderra gaur egun, eta gainera espero da etorkizunean oraindik ere alde gehiago sortuko dela Txina eta beste herrialde batzuen artean. Hemendik 5 urtetara kalkulatzen da Txinak energia berriztagarrien 56% sortuko duela mundu mailako energia kontutan izan da. Eta adibidez Europarekin alderatuz, 4 aldiz energia berriztagarri gehiago sortuko du Txinak, hori dira kalkuloak, eta Amerikako estatu batuek baino 5 aldiz gehiago. Beraz, badirudi Txinak potentzial handia duela energia berriztagarriak sortzeko. Eta gure inguruan, azken urteetan hainbat instalazio fotovoltaiko eta eoliko eraiki dira, gehien bat landa eremuetan, eta adibidez Espainiako landa eremuan megaproiektu asko eraikitzen ari dira, edo planifikatuta dago eraikitzea. Eta kezkak sortzen ditu, bertan bizi den jendeak zalantzak dituelako, ea hau den modu honena, megaproiektuak sortzea ote den energia berriztagarriak barneratzeko
modu honena. Eta zergatik landa eremuan, lurra azken finean merkeagoa delako eremu hauetan. Asko hitz egiten da baita ere energia berriztagarriak nola biltegiratu daitezken, ez? Behin ekoizita zer egin daiteken hauek biltegiratzeko, ze noski adibidez energia eolikoan airea dagoenean sortzen da energia asko eta gero beste momentu batzuetan ez dago airerik eta hor energia eskasia gertatu daiteke. Beraz, biltegiratzea beharrezkoa da eta izan liteke kasu batzuetan. Hor badaude eskalaren arabera biltegiratzeko modu desberdinak. Eskala handian, adibidez, energia hidroelektrikoan ura maila desberdinetan mantentzen da eta eskaria handitzen den momentuan ur korrontea soltatzen da edo askatzen da eta hortik lortzen da energia gehiago eskari gehiago dagoenean. Eta beste modu bat izan liteke baita ere materialak berotzea, adibidez gatzak, berotu daitezke eta energia bero moduan gordetzen da eta biltegiratze termikoa deitzen zaio honi eta gero behar denean lurrun ziklo batzuen bidez energia hori askatu daiteke eta erabilgarri bihurtu. Eta beste bat aipatzearren, badago baita modu bat dena airea konprimitzea. Energia nahikoa dagoenean, energia berabili daiteke airea konprimitzeko, eta behin behar dugunean edo askatu behar dugunean, aire hau deskonprimitu daiteke eta honek sortzen duen energia erabili. Eta, eskala txikiagoan, gehien bat bateriak erabiltzen dira, eta hor badaude etorkizunera begira beste mekanismo batzuk, baina oraingoz bateriak dira gehiena erabiltzen direna. Energia hidroelektrikoa aipatu dugu, baina adituen arabera energia hidroelektrikoak bere muga edo bere mugara iritsi da. Ez dago, badaude hor eztabaidak urmael gehiago eraikitzea ea ideia ona den, lehorteekin izango diren arazoei begira baita ere, ura kudeatzerako garaian eztabaidak sortzen ditu baita ere energia hidroelektrikoaren erabilerak eta, badirudi etorkizun batean gaur egun ja eraikita daudenak bai erabiliko direla, baina ez da espero energia hidroelektrikoa izango denik energia berriztagarri berriak sortzeko erabiliko dena. Eta hau guztia noski deskarbonizatzeko helburuarekin egiten da, hau da CO2 eta beste gas kutsakor batzuk gutxiago isurtzeko helburuarekin. Baina egia da dena ezin dela deskarbonizatu edo behintzat oraingoz ez, adibidez industriak, energia asko behar duten industriak deskarbonizatzea zaila da, batean energia asko behar dutelako eta hori kudeatzea zaila izan daiteke energia berriztagarriak erabiliz eta garraioari dagokienez baita ere adibidez hegazkinentzarako eta hor badago oraindik zalantzak daude nola egin daiteken horrelako energia behar izan handiak dituzten sektoreetan energia berriztagarriak sartzeko. Eta hauetako irtenbide posible bat izan daiteke hidrogeno berdea. Hidrogeno berdea da uraren elektrolisiaren bitartez hidrogenoa sortzen denean eta hidrogeno hori gero energia iturri bezala erabiltzen denean. Uraren elektrolisia da ura hartu eta bi hidrogeno eta oxigeno horien arteko lotura atomikoak puskatzea, hidrogenoa libre uztea eta hidrogeno hori gero erabili ahal izateko beste adibidez energia iturri bezala erabiltzeko. Baina hidrogenoa lortu daiteke modu jasangarriago batean edo
beste modu batzuetara. Eta hemen gakoa da, uraren elektrolisia egiteko, energia eman behar zaiola erreakzio horri. Hau da, lotura horiek, atomoen arteko loturak horiek apurtzeko energia behar dela. Eta energia horren iturriaren arabera izango da hidrogeno berdea edo ez. Energia berriztagarriak erabiltzen badira, askotan erabiltzen dira energia fotovoltaikoa edo eolikoa, hor hidrogeno berdea lortuko dugu, ez delako CO2 isurketarik gertatzen prozesu horretan, baina hidrogenoa baita lortu daiteke energia berriztaezinak erabilita. Gaur egun ekoizten den hidrogenoaren 1% bakarrik da hidrogeno berdea, eta aurreikuspenen arabera gas naturala erabiliko da aipatu dugun elektrolisi prozesu horri energia emateko, beraz, hidrogeno berde hori etorkizunean berde mantentzea badirudi zaila izango dela, eta beste gatazka bat sartzen da hor, hidrogeno berdea ekoizteko energia berriztagarriak erabiltzen baldin badira, azkenean energia horiek beste kontsumo mota baterako erabiltzeko kendu egiten dituzu ekuazio horretatik, eta hor gatazka dago ea ideia ona den hidrogeno berdea ekoizteko energia berriztagarriak erabiltzea. Hala eta guztiz ere, energia berriztagarriak erabiltzea beti izango da hobea, bai ingurumenerako, bai giza osasunerako, eta, etorkizunera begira 2022ko dekretua atera zen onartu zen duela gutxi, eta honek megaproiektuetan ingurumen inpaktuak simplifikatzea eragin du, megaproiektu hauen eraikuntza eta martxan jartze hori errazteko, eta esan bezala energia berriztagarrien ingurumen inpaktua berriztaezinena baino askoz ere txikiagoa den arren, ingurumen inpaktu hauek neurtzerakoan simplifikatzen baldin badira prozesu hauek, batzuek badute zalantza edo ea ez diren ingurumen inpaktuak handituko, azken finean lege horrek regulazioa edo errazten duelako, eta kontsideratzen dute ingurumen babeserako erabiltzen diren tresna batzuk desaktibatuta gelditzen direla dekretu honen bidez. Planta fotovoltaiko eta eolikoko megaproiektu hauek hori eremu handiak estaltzen dituzten instalazioak dira, eta gehien bat ikusi da eragiten dutela hegalariak diren animalietan, hegaztietan eta xagusarretan gehien bat. Eolikoak adibidez, SEO BirdLifek egindako hainbat ikerketen arabera, populazioak, hegaztien populazioak mehatxatzen dituzte, eta kasu askotan hau gertatzen da ez delako kontuan izaten megaproiektu hauek zein eremutan eraikitzen diren. Askotan begiratzen da, adibidez eolikoen kasuan, aire korrontei begira zein diren leku hoberenak proiektu hauek ezartzeko, baina ez dira kontutan izaten bertako bizitzan izan ditzazketen inpaktuak, adibidez zein hegazti populazioa dauden eremu horietan edo migrazioak nondik nora gertatzen diren, horrelako ezaugarriak ez dira kontutan izaten edo ez behar bezain beste. CO2an badute onurak, hau da CO2 gutxiago isurtzen dute edo ez dute isurtzen behintzat gutxiago energia berriztagarri hauek, baina beste inpaktu batzuk badituzte gehien bat megaproiektu hauek ezartzen diren bertako beste bizitza animalietan eta gehien bat hegazti eta xagusarretan. Argi dagoena da energia berriztagarriak beharrezkoak direla,
energia berrizta ezinak, petroleoak eta gas naturalak edo ikatzak bezalako energiek ez dutela etorkizunik eta gainera ez diotela onurarik egiten ingurumenari, eta beraz energia trantsizioa beharrezkoa dela. Agian, amaitzeko hobekuntza edo behar duen alderdia da, ea megaproiektuak egitea ote den irtenbide onena. Izan ere adibidez, plaka fotovoltaikoak teilatuetan jarri daitezke. Pentsatu behar dugu giza jarduerek landa handia okupatzen dutela eta megaproiektuak ezartzeak oraindik lur gehiago erabiltzen duela. Beraz, jada gizakiak bereganatu dituen lurraldeak erabiltzen baditugu, adibidez plaka fotovoltaikoak jartzeko, hor ingurumen inpaktu handia murriztuko litzateke, etxeetako teilatuetan jartzen baditugu, adibidez autokontsumorako, edo beste alternatiba bat da, adibidez pabelloietan, industriaguneetan, hor teilatu oso handiak daude, azalera handiak daude, aprobetxatu daitezkeenak plaka fotovoltaikoak jartzeko. Beraz, agian hor perspektiba aldaketa bat edo onuragarria izan daiteke, megaproiektuak ezarri beharrean, gero gainera energia hori garraiatu behar dela, hirietara, herrietara, dena delakoetara, hirietan edo herrietan bertan jartzea energia berriztagarriak eta hortik beste inpaktu batzuk eragitea ekidingo litzateke. Hau izan da guztia energia berriztagarriei buruz. Espero dugu etorkizun oparoa izango dutela eta arazoak dituzten, gaur egun dituzten arazoi buelta ematea lortuko dugula, eta hori hurrengo saioan beste gai bat jorratuko dugu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.